Beno, aurreko bideoan zatikien inguruko kontzeptu ezberdinak ikusi ditugu, eta orain, hasiko gara ikusten zatikiekin eragiketa ezberdinak nola egiten diren ikusten. Konkretuki, bideo honetan, batuketak eta kenketak nola egiten diren ikusiko dugu. Hauek egin aurretik, jakin behar dugu zatikiak izendatzaile komunera nola laburtzen diren. Izan ere, hau, erabili beharko dugu gero batuketak eta kenketak egin ahal izateko. Orduan, hoberena, adibidetxo batekin ikustea izango da. Demagun, eskatzen digutela 3 zatiki hauek izendatzaile komunera laburtu behar ditugula. Zer esan nahi du izendatzaile komunera laburtu? Hemen agertzen diren 3 izendatzaile ezberdin hauen artean, aman komuna den izendatzaile bat topatu behar dugula, ondoren zatiki bakoitza, izendatzailean zenbaki hori duen zatiki baliokidera pasatzeko. Orduan, egiten dena da, 6, 9 eta 12 izendatzaile komuna topatzeko, 3 zenbaki horien multiplo komunetako txikiena kalkulatu behar dugu. Orduan, 6 eta 9 eta 12 MKT kalkulatu behar dugu. Hau badakigu, egiteko lehenengo 6, 9 eta 12 deskomposatu behar ditugula edo faktorizatu, beraz 6 faktorizatuta 2 bider 3 litzateke, 9 faktorizatuta 3 ber 2, eta 12 faktorizatuta 2 ber 2 bider 3. Orduan, orain, MKT kalkulatzeko, agertzen ziren zenbaki guztiak ekarri behar genituen MKT-ra kasu honetan agertzen diren zenbaki guztiak dira 2 eta 3, besterik ez dago. Orduan, 2 eta 3 honaxe ekarriko ditugu. Eta orain, zenbaki hauetako bakoitza agertzen den berretzailerik handiena jarri beharko diogu. Orduan, 2 agertzen den berretzaile handiena ber 2 denez, hemen ere ber 2. Eta 3 agertzen den berretzailerik handiena ere 2 denez, hona ere ber 2. Eta orain eragiketa hau egiten, 2 ber 2 lau denez eta 3 ber 2 bederatzi, lau bider bederatzi, 36. Beraz, izendatzaile komuna 36 litzateke. Behin izendatzaile komun hori edukita, bihurtu beharko dugu zatikietako bakoitza, izendatzailean 36 izango duen zatiki baliokide batera. Beraz, 3 zatiki hauek, bihurtu beharko ditugu zatiki baliokide batera, non bere izendatzailean 36 dagoen. Eta hau nola egiten da, behin izendatzailean 36 jarrita, zenbakitzailea topatzeko egiten duguna da. Izendatzaile komuna zati bekoa bider goikoa. Alegia, 36 zati 6 bider 5. Orduan, 36 zati 6, 6. Bider 5, 30. Beraz, zenbakitzailean 30. Orduan, 5 zatiki baliokidea izendatzailean 36 duena, 30, 36 litzateke. Urrengoa, berdin, izendatzaile komuna jarrita, 36 zati bekoa bider goikoa, 36 zati bederatzi, lau, bider lau, 16, beraz zenbakitzailean, 16. Hemen daukagu, lau bederatziren zatikeren baliokidea, 16 eta 16. Eta azkenengoa, berdin, 36 zati bekoa bider goikoa, 36 zati 12, iru, bider zazpi, 21. Beraz, zenbakitzailean 21. Hemen genukiko genituzke orduan 3. Zatiki baliokideak non izendatzailean 3etan 36 agertzen den. Eta honek zertarako balio digu? Balio digu zatikiak konpartzeko eta ordenatzeko adibidez. Begiratu, zenbakitzailean, orduan, goikoan, behin izendatzaileak berdina direnean, goikoan txikiena dena, goikoan, edo zenbakitzailean zenbakiri txikiena duena, izango litzateke txikiena. Kasu honetan txikiena 16 da. Ondoren, 21 dator, eta hundiena 30 litzateke. Hau litzateke ordenatzeko modua, bai. Orduan, esan dugun bezala, zatikia konparatzeko, biratu. Txikiena esan dugu, zenbakitzailean txikiena duena. Beraz, 16 36-ren, gero 21 36-ren, eta hundiena 30 36-ren. Edo, hasierako zatiketara joz, bere baliokideak zirenak, Orduan, 16 36-ren zen, lau bederatziren, 21 36-ren zen, zazpi 12-ren, eta 30 36-ren zen, 6-ren, beraz, hau zel txikiena, ertaina eta handiena. Ondo da. Hau ikusita, guazen orain, zatikien arteko batuketak eta kenketak nola egiten diren ikustera. Izendatzaile berdina duten zatikien arteko batuketak eta kenketak. Kasu honetan, 2 bederatziren eta 5 bederatziren daukagu, Biak izendatzailean bederatzi daukate. Orduan, izendatzailea berdina denean, batuketa egiteko besterik gabe egiten duguna da. Izendatzaile berdin hori jarri,
eta bi zatiki hauek batzeko egiten dugu zenbakitzaileen arteko batuketa edo kenketa. Kasu honetan batuketa 2 gehi 5, 7. Beraz, 2 bederatziren gehi 5 zazpiren, 7 bederatziren litzateke, bai? Izendatzaile berdin hori jarri eta zenbakitzaileen arteko batuketa edo kenketa. Vale. Zer gertatzen da izendatzaileak desberdinak dutenean zatikiak, bai? Lehen ikusi duguna izendatzaile berdinera laburtu beharko ditugu lehen bizi, gero hemen ikusi dugun moduan batuketa egin ahal izateko. Kasu honetan, begiratu, laurdena gehi 30 izendatzaileak ezberdinak. Orduan, lehenengo gauza, izendatzaile berdinak jarri. Nola egiten genuen hori? MKT 4 eta 10 topatu beharko dugu, kasu honetan 20 da, bai? Orduan, izendatzaile berdin hori izendatzaile komun moduan 20 hartuko dugu, bai? Orduan, jarriko dugu izendatzaile komuna zatik honetarako eta beste zatikerako 20. Orduan, laurdenaren zenbakitzailean nola geratuko litzateke? Gogoratu, 20 zati bekoa bider goikoa. Orduan, 20 zati lau, 5. 5 bider bat, zenbakitzailean 5. 20 zati bekoa bider goikoa. 20 zati 10, 2. 2 bider 3, 6. Zenbakitzailean 6. Eta orain izendatzailea berdina denez, izendatzailea 20 izango da, eta zenbakitzaileen arteko kasu honetan 5 gehi 6 egin beharko dugu, 5 gehi 6 11, beraz, zatiki hauen arteko batuketa 11 20ren litzateke. Ondo, eta azkenengo gauzatxo bat, zatiki eta zenbaki osoen arteko batuketak eta kenketak. Begiratu, kasu honetan, bi zatiki ditugu eta zenbaki oso bat ere bai. Orduan, batuketa eta kenketa hauek egiteko batez ere, hemen berezia dena da, zenbaki oso hau, zenbaki osoen lekuan, izendatzailerik ez dutenez, bat egongo litzatekeela imaginatuko dugu, bai. Izan ere, izango litzateke bi zati bat egitea, ez? Vale. Orduan, imaginatuko dugu, hemen izendatzailean bat dakogola. Orduan, 3 izendatzaile hauen MKT kalkulatu beharko dugu. Alegia, bat, 3 eta 6rena, batena ez da behaz, bateren multiplo da edo zein zenbaki, bai. Orduan, 3 eta 6ren multiplo komunetako txikiena 6 da. Orduan, zenbaki bakoitzari izendatzailean 6 jarri beharko diogu. Orduan, 3 zenbaki ditugu, 6rena, kasu honetan, ken, beste 6rena, eta gehi, azkenengo 6rena. Orduan, behin izendatzaile berdina jarrita, egiten duguna da. Izendatzaile amankomuna, zati bekoa, bider goikoa. Orduan, 6 zati, ez dagoenean esan dugu bat dagoela, 6 zati bat, 6, bider 2, 12. Beraz, zenbakitzailean 12. Urrengoa, 7ren, 6 zati 3, 2, 2 bider 7, 14. Eta azkenengoa, 6, kasu honetan ja, 6 dagoenez izendatzailean, zenbakitzailea ez da aldatuko ikusi. Dena den, 6 zati 6 egiten badugu, bat bider 5, bai? Zenbakitzailea ez da aldatzen. Orduan, behin, izendatzaile berdina jarrita, zer egin behar dugu? Zenbakitzaileen arteko eragiketa, kasu honetan, 12, ken 14, gehi 5, eta honek ematen digu, 3 6ren. Bai? Hauxe litzateke batuketak eta kenketak egiteko modua. Eta hemen ja, beste gauzatxo bat azalduko dizuet. Zera, zatikien eragiketetan, emaitza simplifikatu eta zatikila burtezina eman behar da beti. Orduan, heltzen garenean ja, emaitza batera, beti ikusi behar dugu emaitza hori edo zatiki hori simplifikatu daiteken. Bai? Topatu behar dugu zatiki horren zatiki laburtezina goratzen zarete lehenengo bideoan azaldu genuen ura. Eta kasu honetan, ahal da, bai? Ze behiratu, 3 simplifikatzea zatiki bat esan, goiko eta bekoa zenbaki berdin batekin zatitu ahal izatea, ez? Heldu arte, zatiki batera ezin dena gehiago simplifikatu. Eta kasu honetan, behiratu, 3 eta 6 ahal da zatitu goiko eta bekoa zenbaki berdin batekin, bai? Zein da zenbaki hori? 3, bai? Goian, zati 3 eta behan zati 3 egin dezaket, daukate zatitzaile amankomun bat. Beraz, zatiketa egingo dut eta simplifikatuko dut zatikia. Orduan, goikoa 3 daukat zati 3, goian geratuko litzaidake bat, eta behan daukat 6 zati 3, behan geratuko litzaidake 2. Beraz, simplifikatuta erdia litzateke, bai. Eta hauseia ezin da gehiago simplifikatu, bai. Ze batek eta bik ez daukate zatitzaile amankomunik, bai. Orduan, hausei litzateke azkenengo emaitza, bai. Gure emaitza simplifikatuta. Beti eman behar dugu simplifikatuta. Zatiki laburtezinera eman behar dugu beti.
Bale, ezaztu orduan. Emaitza bat erabiltzean, begiratu behar dugu, simplifikatu daiteken beti zatiki hori. Bai? Bueno, hausi izan da guztia, atoren klasean ariketen bitartean, errepasatuko dugu.